Nik uste dut azkenean hemen dagoela, ba, Gipuzkoa osoaren eta Gipuzkoa errealaren ordezkaritza oso garrantzitsu bat. Jarri dugun martxan, etorkizuna ireikiz. Guretzako behintzat tresna importantea da, foru aldundiak martxan jarriko du, baino egingo du eskema guztiz kolaboratibo batekin. Guk sinisten dugulako benetan, Gipuzkoan politikak aurrera ateratzeko, ezinbestekoa dugula gizartearekin elkarlana. Eta dauzkagun erronka nagusi horiei aurre egiteko, ezinbestekoa dela elkarlana. Zergatik jartzen dugu martxan? Ba, nik oso garbi daukat, jendea kezkatuta dagoelako. Batetik hamarrea, galdetzen zaionan zein da bere kezka nagusia, bere etorkizunari buruzko kezka da, 8,26 puntu hartzen ditu. Galdetzen zaionean zeintzu diren lehentasun nagusia Gipuzkoan, ba, erantzuna da, 9,01 puntuazioarekin, 10-etik, lehentasunak dira, enplegua eta ekonomia. Alde batetik, daukaguna da Gipuzkoa Lab. Gipuzkoa Labek egiten duena da, martxan jarri laboratorio bat, lehenago aipatu dituan esperientzi pilotoiek martxan jartzeko eta gestionatzeko. Gu jarriko ditugu desake, jarriko ditugu 4 tresna nagusi edo 4 gain nagusi, eta proiektu konkretuak egiko dituztenak. Bata da langileen parte hartzea enpresetan, uste dugu adibidez lanaren eta etxearen edo etxeko lanen edo kontziliazioaren arloan debate oso zabala badagoela eta hor gure proiektuak inbara duzkegula baita ere. Hirugarrengoa izango litzateke zahartzaroa, osasuna, hor inguruan gu nahi dugu sortu referentziazko zentru bat Gipuzkoan. Azkeneko proiektua martxan jarri nahi duguna, gainera zerikusia duka etxe honekin tabakalerarekin. Eta da, guk ikusten dugu euskararen ikuspegitik ezinbestekoa dela edukiak sortzea euskeraz, eta horiek gainera ikusentzunezko konsumo honetan presentzia edukitzea. Orain segurunez daukena baina askoz ere handiagoa. Uste dugulako baita ere, gure baitan ere Gipuzkoan lurralde orekari duen behar dela. Eta horregatik uste dugu, Gipuzkoako baialak indartzearekin Gipuzkoa indartzen dela, eta Gipuzkoa indartzearekin Euskal Herria indartzen dela. Eta nik uste dut guk badaukagula almena Gipuzkoan, eta daukagun almen nagusia zue guztio zarete. Gu daukagun gizarte antolatua da Gipuzkoaren indargune nagusia. Eta erakundeok modu xumean egin nahi duguna da, eta egin behar duguna da, ateak eta leioak zabaldu, eta gizartearekin elkarlan sakon bat martxan jarri.